Bueno, kontua da, xamain, Irlandarrei buruz uste hau komentatu degula noizbait, baina ez dago gaizki gogoraztea. Irlandar zerbait esaten danean, zelta esaten da beti, zelta. Irlandarrak kultura zeltaren adibide dia, baina oso geruza zelta mea dute. Irulegiko eskua edo, irulegi erromatarrek kiskali zuten garaian, zeltako oraindik ez ziren Irlandara iritsi. Britania hundian zaramatzaten ez dakiz zenbat mende, baina Irlandara ez ziren pasatzen, ez dakigu zergatik. Gero agian erromatarrak bultzata, edo baina kontua da, ez dala, arkeologok ez dute arkitzen Kristo aurreko aztarnik, zelta aztarnik Irlandan. Oso berandu arte izan zen, zelten aurreko gentilaro horretan bizi izan zen gizartea. Eta gero berriz kristautasuna nahiko garaiz iritsi zen, 5. mendeako. Orduan, zeltan eraginpean Irlandarrak egon dira 4, gehienez 5 mende, gehien jota. Ez da izugarriare. Eta orduan, gordetzen dute aurreko geruzatik, aurreko gentilarotik asko. Eta xamain hau, ikusten baldin badugu zertzan, erabat gentilaroko kontu bada. Ez eta zeltan izenien gero saldu motoa, ez da. Xamain hau zen San Simon eta San Juda. Nola bait esateko. Uda eta negua, uda bukatu da, gentilaroan uda da lan garaia, eta negua da opor garaia. Kanpoko lanak bukatu dianean, usta guztiak bildu ditugu, despentsa goraino ondo beteta daukago, eta guain ez daukagu beste zer eginik, eta guain jandaian da kantatu eta dantzain. Eta eskean ibili etxe, erritual horren barrenean, ez da. Xamain hori da, San Simon eta San Juda urriaren 28 da, hau azaroaren bata ikusten dezue, batean edo bestean, gero Eliza sartu da, eta ez esan nahi dut agian data pixka bat horren araberare beragina izan du, baina hortxe gaude, uda eta neguaren, uda bukatu egiten da, negua hasten da, eta negua hastearekin neguko eskefesten zikloa hasten da.